Kaixo, Euskal Ekonomiak erritmo onari eusten diola baieztatu dugu ekainean, batez ere lan merkatuan. Enplegua da oraindik ere eragile nagusietako bat. Euskadik afiliazio marka berri bat lortu du eta langabeziak behera egin du berriro. Dinamismo hori kontratazioan ere islatzen da eta eguneroko jarduna lagundu dugu. Aire trafikoak marka maksimoak ezarri ditu eta matrikulazioak 3,8 hasi dira aurten. Barne kontsumoa irmo mantentzen da beraz. Beste datu aipagarri bat soldaten kostuena da, 4,6 igo dira lehen hiruhilekoan prezioen gainetik. Seinale ona familian erosteko gaitasunarentzat. Laburbilduz, datuek enplegu gehiago, kontsumo egonkorra eta erosteko ahalmenaren hobekuntza islatzen dute. Hau da gure ekonomiaren gaurkotasuna, datorren hilean ikusiko dugu elkar ekonomia dida batean. Agur! Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria.